Hementxe gaude, Lizondoko plazan, akampadan, gizue Aroztegiko zazpiendako absoluzioa eskatzeko, herri oso bat gaude hemen, eta, ja hilabetiak eramaten dugu mobilizazioekin eta protestekin, bistakoa eta agerikoa den zerbait eskatuz ez, azkenean hor herri oso batek proteste egin protesta legitimoa, desobedientzia zibila erabiliz, erran nahi da, makinen aitzinean esertzea, beren desadostasuna erakusteko, hoi gertatu zen 2021 batean, eta horren ondotik errepresioa torri da ez. 20 urteko kartzela zigor eskaerakin dituzte, pertsona bakoitzan dako, zazpioetako bakoitzan dako 3 urteko kartzela zigorra beraz, eta gero, 56.000 euro fiantza eta gain, milioika euroko indemnizazioan arriskua ere badago, ez? Zehazki, guk 43 milioi euroko referentzia erabiltzen dugu, hoixen Nafarroko gobernoi eta Espainiako gobernoi hoi eskatu diotelako, eta badakigulako enpresaren helburue, hoi berak guri eskatzea dela, ez? Azkenean haiek gu kriminalizatu nahi gaituzte, haiek justifikatu nahi dute proiektuaren porrota gure erruz izan zela, eta beraz, gure bizkar bota nahi dute horren kostu guziak, ez? Edo haiek asmatu dituzten kostu guziak. Hoi da pixket horren gibelian dagona, ez? Eta, badakizu, hor bastandarrei hitzaken duzitzaien aspaldi, urtetatik heldu den afera bat da, bastandarrek ez dute izan aukeraik unei buruz erabakitzeko, eta erabaki ahal izan dutenean orduen erabakimena Nafarroko gobernuai pasatu zaio, ez? Beraz, aguan olako mozal bat, ez? Paratu dakute, ezin izan dugu horrei buruz deus erran, eta gainera makinak etorri zirenean ja obrak egitera 2021 batean, gainera obra ilegalak ziren, zeren lizitazioa etzen legezkoa, eta hoixen hola berretsi zuten epaitegiek ere bai, hala ere makinak sartu ziren, gu ganginen protesta legitimo bat egitera ez, desobedientzia zibilarekin, eta gero torri zaigu kriminalizazio, ez? Gure ustez hau onargaitza da, ez bakarrik pertsona horien dako ekartzen duen kalte personal horrengatik, baizik eta herri mugimendu guztiendako kartzen duenaren gatik, ez? Ez da posible, olako proiektu eztabaidagarri eta kaltegarri baten buruz ezin deus erran ahal izatea, ez? Eta gure ustez hori defendatu barra da, zeren bertzenaz guri gertatu zaigun bezala, bertze batzoi gertatuko zaie, ez? Eta, mundu holaxen dago, munduen protesta handana bat egin beharko dire etorkizunean ere bai, klima arrazoiengatik edo mila arrazoiengatik, eta hor ezin bazara ere, errepidean jarri, eta horrek banda kriminal baten parte egiten bazaitu, hoxen, kristoin arazoa izanen dugu, ez? Eta, hoi ezin denez onartu, protesta inbarko da, eta absoluzio eskatu 7 pertsona horietako. Bai, eta gaurkoak erran den hortaik, salaketa hortaik eta absoluzio eskaera hortaik antratu dugu akampada hau. Izanen dugunek elkarretaratzeak egunero 7etan, kolektibo eta herri desberdinekin, aisialdi eskaintza desberdinek, kontzertuek, bertso saioak, bolei txapelketa, eta gero azken egunean akitzeko izin dugu 12etan elkarretaratze zaratatxuet. Beraz urbildu elkarretaratzera eta ekarri